helburua bat da. Sagardoa gure herriaren ondare bada, edari zaharra, Zaragoetak esan duna baino gehiago nik ez dut esango, baina Euskaldun guztion gure herriaren ondarea dela, denon artean eutsi behar dugu, noski sagardogilei gabe ez dago sagardorik, baina beste eragileak oso importanteak zarete, sagardoaren kultura hau zabaldu eta bizirik mantentzeko. Bueno, lurralde desberdinetako sagardotegiak elkartu izana, azpimarratuko nuke, eta horrek duen garrantzia sektorerako. Erreza ez izan arren, lau elkarteak horren alde egitearen garrantzia azpimarratuko. Jaurlaritzatik egin dezazuen sagardo botila bakotzen atzetik konturatzen garela, baserritar bat dagoela. Behintzat gure helburuetako bat legealdi horretan izango dela sagardoaren kalitateaz gain baserriko produktu baten bultzatzaile izan behar duen sektore bat laguntzea. Nik bukatzeko eta laburtzeko hiru hitz azpimarratu nahiko nituke. Batetik aniztasuna. Sekula ez da sagardoan mundun gaur gertatzen nahi da gertatu. Museuak, kultur kudeaketarako enpresak, turismoan, gestilloan dabiltzen enpresak, elkarte kulturalak, udalak, kuadrillak, hezkuntza eta heziketan inguruko elkartiak, eta elkarlanean. Nik uste hori dela azpimarratu behar beste hitza. Sagardogilea baserritarra gabe ez da ezarre, baina horri denai erazte bali badio nortasuna, kultura, turismoa, bizitarik ondo kudeatzeko gaitasuna horrek utzi dezaken balore ekonomikoa, nik uste eta azkenean borobiltzen nahi gala gure lana. Eta nik uste aipatu beharreko beste hitza da etorkizuna. Sagarduak etorkizun izugarria daka, baina ez bakarrik, baizik eta denon artian ez da. Sagardua gabe Euskal Herria ez litzake joango gaur egun da ontokin, ez genuke dudik gabe daukagun garapen ekonomiko. Sagarduak lagundu zigun itxasoz beste alde juten, lagundu zigun Burdinan guztiaketan, ontzigintzan, hor kultura izugarri bat dago, kultura horrek paisaia kultural berezi bat sortu du, eta hori da gure, baita badidez baserrian sorrera, sagarduak eragin zuen. Eta hori da guk gure etorkizunean saltzen ikasi behar duguna,